Kaixo lagunok, gu Montorre eskolakoak gara eta orain aurten Urdaibain egon diren lau arrano-arrantzalei buruzko berria emango dizuegu. Helenek, Usuek, Aratzek eta nik, Oianek. Helenek ene Irurraia aurkeztuko dizuegu, Usuek ene Livingston, Aratzek PF Pink Floyd eta nik P bat. P bat arra da, eta 2013an askatutakoa. Iaz, Asturias eta Galizia aldetik egon zen, eta aurten hemen egon da ustailean egon batzuk, orain Helen erentzara. Nik ene hiru aurkeztuko dizugu. Arra da. Iaz ere Urdaibaira etorri zen, eta aurten udaberria eta uda guztia hemen egin ditugu. Udaberrian hemen gazte bat etorri zen, baina gaztea bila zenez berriro bueltatu zen Afrikara soltero. Datorren udaberriari begira gaude, bikotearekin badatorren eta kumadria ateratzea lortzen duten, orain Usueren txanda. Nik ene lau Livingston izeneko aurkeztuko dizuet. Livingston arra da baita ere, 2013an askatutakoa. Iaz etorri zen, eta aurten ere bai. Urdaibai eta Landaseko parke natural baten artean ibili da, egun batzuk Urdaibain eta beste batzuk Frantzian. Orain Aratzen txanda da. Nik PF Pink Floyd aurkeztuko dizuet. Pink Floyd 2014an askatutakoa da. Uztaila eta abuztu bitartean Urdaibaien egon da. Datorren urterako ilusioz beteta gaude, Bir Zenterretik esan digutelako aukerak onak daudela bere lehen kumaldia izateko. Eta orain Urretxindorra eskolakoak berba egingo dute. Kaixo lagunak, Urretxindorra eta Montorreko ikasleok aurten GPS-a jarri dioten arrano-arrantzalea kusto deiturikoari buruz lan egingo dugu. Eskoziatik etorri diren arrano-arrantzale kumeen artean arra den txito bat da. Arrano hau kusto deitzen da. Zendu den itsas ikertzaile eta esploratzaile famatsua Jacques Cousteauren omenez. Oso arrano trebea da eta horregatik aukeratu dute GPS-a eramateko. Cousteau Senegalera iritsi da eta Gine aldetik dabil orain. Oso pozik gaude zailtasun guztia gaindituta bere helburura iritsi delako. Eskolan pentsatu dugu Cousteauri buruz lan egitea. Hasieran Eskoziatik Euskal Herrira nola ekartzen dituzten eta azkin dorreetan nola zainduta egoten diren landuko dugu. Eta ingurune arlotik. Cousteau bere ibilbidean zeharkatutako herrialdeak ikertuko ditugu. Bertako paisaia mota, jende mota eta ohiturak. Euskal Herritik hasita Espainiatik barrena kontinente Afrikarrera nondik egin duen sarrera eta bertatik igaro dituen herrialde ezberdinak ezagutuko ditugu. Matematika arlotik. Zenbat herrialde zeharkatu dituen kontabilizatuko ditugu. Zenbat egunetan egin duen ibilbidea, ze alturatik hegaz egin duen eta zenbat kilometro egin sasoi bakoitzean eta zenbat egin dituen guztira. Eskola guztiko maila guztiak parte hartuko dugu. Haur hezkuntzatik hasi eta 6. mailara arte bakoitzak ekintza ezberdinak gauzatuz. Datorren martxoko konexioan azalduko diguzue egindako lana. Agur bero bat Montorre eta Urretxindorrakoen partetik. Mailako ikasleak gara. Lana naiz, eskuan urtzi dago, eta ezkerra Jonen. Maria Aukeran Urturian dagoen eskola txikia da. Joian dago, eta Urdaibai biosfera erreserban kokatuta dago. Ia arrano-arrantzalen buruzko proiektuan parte hartu genuen. Bera izan zen asmatu genituen komunien berdinain nagusia. Autoan ere animatu gara parte hartzea. Ezagutzen duzu arrano-arrantzalea, Eskozian baita zen eta Jacques Cousteau esploratzaile omenez jarri zuten bere izena. Eskoziatik Urdaibai Zenterrera etorri zuten, janteen egokitzen denboratu bat eman eta gero, Auskal-Herrikoan askatu. Badakizuen, Cousteau arrano-arrantzalea Urdaibai izten zen irailaren 10. Eta bidei luze bat egin zuen honen dagoen tokira heldu arte irailaren 21. Senegalena
Senegalen dago orain. Bidai horretan, noizean behin erdigunean egin ditu deskantzateko eta hango inguruak ezagutzeko. Gero egiten dugun moduan, geroko horretan. Sarritan, gero egiten dugun moduan, bera postanak duratu leku hori datzen. Ez duzue imaginatzen zelako leku zoragarrietan egunen. Nire begiarekin musara bukatzen duten. Eta zer edo tokatu duen zeretan. Konektatu gurekin martuan ere eta izango duzue guzti horretzen. Hemen izango gara zure zai. Ezkerrik asko eta gozat. Hirugarren eta laugarren mailako neska-mutiko eskola gara. Autonomi arrantzalea dela eta proiektuen bidez lan egingo dugu. Hau da elkarlanean arituko gara. Hau guztia egiteko bir zenterera ipitapa joan ginen. Hau nalbaia, erreka, anura, itsasora, itsasoera, txio-txio burura datozkigu. Orduan, bertan, ikasitakoa eta bidaia ikusitakoekin ikasturtean zehar lan egingo dugu. Beraz, gure egite asmoa, trailer txuzgarri bat egitea izango litzateke. Hau guztia, zuen gustukoa izatea espero dugu. Kaixo, dotore ikastolako hirugarren mailako ikaslea gara. Gure asmoa arrantzalearen inkazioaren jarraipena egitea izango da, eta horren inguruan film bat egiten saiatuko gara. Proiektu interesgarria dela iruditzen zaigu. Ea ondo ateratzen zaigun, eta zuei erakusteko moduan garen. Eskerrik asko denoi. Hurrengo arte. Ikastorako laugarren mailakoak gara. Aurten gure lana diagnostiko eta bakarrerarekin batera egingo dugu. Gizakion naturarekin dugun harremana oinarritzat hartuta beraien laguntzarekin eta teknologia berriak erabiliz garatuko dugu gure arranaren proiektua. Eskerrik asko! Beste barik, agur lan hori eta eskerrik asko. Bale? Agur, Agur!